Ez gara konturatzen zen nolako sortea dugun, etxetik gertu gure baserritarrek eskaintzen dizkiguten elikagaiez gozatzen dugulako. Gertuko produktuak, urte sasoikoak eta kalitate handikoak. Programa honen bidez, gertutik ezagutuko ditugu eta haien eguneroko bizimodua ikusiko dugu baloratzen ikas dezagun. Jakiz jakin! Gaurko Jakiz jakin programan honako hauetaz hitz egingo dugu. Tokiko produkzioak hurbileko elikagaiak kontsumitzeko aukera ematen digu baserritik mahaira ekartzea. Produktu horiek baloratzen ikasteko, zuzenean hitz egingo dugu gure ekoizleekin, haiek tokiko produktua nola definitzen duten jakiteko. Garbi izan da bertan sortutakoa, baina bertako produktuan atzetik bizitzeko modu bat eta bizitzeko estilo bat dago. Eitezun lanakin gozatu, momentu txarrak izaten die, baina momentu onak ere bai, eta hori, bertako lurrarekin lotutako lana, nola bai esateko? Bertako produktua, izenak esatu duen bezala, bertan ekoitzitako produktua izango litzake. Bere izgarria, bertakoa izan da, gertutasuna, orduan produktua freskoa iritsi daitekela gure maietara edo gure etxeetara, eta kalitatea. Gertutasun horrek betik ematen du kalitate plus bat. Bertako produktua, bertan ekoizten dana, eta gehien bat, bertakoa dana. Zerbait desberdina esatearren ikusten dut bai dela produktu bat bertako ekoizleak saiatzen ari direla oso ondo zaintzen. Bertan ekoizten dena, ez du zergatik izan behar bertako espezie bat edo variedade bat. Hemen ekoiztuta olima dago, guk ja bertako produktua dela konsideratzen dugu. Gure baserritarrek kalitate handiko eta urte sasoiko produktuak eskaintzen dizkigute. Orain, ezagutuko dugu eskaintzen dizkiguten produktuen aukera zabala. Orokorrean sagarretik ekarritako edariak, sagardo naturala, izarra bezala edo gehien ekoizten deuna sagardo naturala, eta gero sagarrakin egindako zumoa, izotezko sagardoa, apardunak, pixka bat sagarrakin egindako diversifikazioa edo hori da gure lana. Nik txakolina egiten dut. Matza eta txakolina. Kasu honetan uste esan dutela pixka, baina txakolina da. Nire kasuan txakolina egite ditut, 3 txakolin mota, gorrila, betiko izatute dune urteko normala hori, osea txurila, eta gero ja berezia. Berezia da, azkenean mahatza osoikan botatzen da barrika, osea bere liakin, bere azala, bere guztiakin bota, eta hori ja berezi horrek daka, ez esango izun, nik ardua kriantzat zatu den bezala, azkenean juten da remontatzen, osea bueltak ematen juten da, osea astero bueltak ematea, eta orduan bere gusto hori hartzen du, azalana eta gehiago hartzen du, eta da gehiago kriantza tipo esango izutola. Berezitasuna horitxe da. Guk ekoizten dugu sagarra eta kiwia, bi produktu horiek. Frutagintza da gure jarduera. Guk egiten dugu sagardo naturala, ekologikoan eta etxeko sagarrarekin. Eta gaur egun ere deoren barruan gaude. Frutagintzan, jateko frutagintzan gehien bat, produkzioa oso gutxi da konparatuta dagoen kontsumoarekin. Kontsumoa gehiena, fruta gehiena kanpotik etortzen da. Orduan, alde hortatik aukera handia dago bertako fruta handitzeko produkzioa. Produkturik onena lortzeari begira ekoizteko modu asko daude. Eta gure ekoizleek ekoizpen ereduak azalduko dizkigute eta zergatik egiten duten horrela eta ez beste modu batean. Eredue, gure bodega txikie da, nolabait bilagoa kalitatea eta txikitasun hortan izan daitezken bentajak. Kalitateari garrantzia handia emanez, gehiegi hasi gabe,
hori, txikitasun horrek ematen dituen bentajak aprobetxatuz. Ekoizpen eredua ekologikoa. Eta gehien bat, bodega bezala, bodega badut, baina ez da hola bodega bat, da baserri bat. Azkenean oso terreno gutxi dakau, eta da azkenean baserritarran bizitza haitia matxakin. Marka publikoak, beraien produktu, sagardogileek beraien markakin kaleratzeko eta kontsumitzailearengana benetan bertako produktua dela bermatzeko, beraie bermatzen dute, baina kalitate bat ere bermatzen da, ez da bakarrik jatorria bermatzen marka hauetan, baita bermatzen da kalitatea. Orduan, beraien arauditan badauzkate kalitate hori bermatzeko parametro batzuk, eta horiek betetzen dirala ziurtatzeko ekartzen dizkigute laginak onera. Gu hasi ginean frutagintzan duela 30 urte, hasi ginean konbentzionalean, eta jarraitzen dugu hasi ginean bezalaxe. Familia enpresak dira, naturari lotuak, garai berrietara egokitzen direnak teknologiarekin eta belaunaldi askoren jakinduriarekin. Jakin nahi dugu nola antolatzen duten bere lana eta familiako zenbat lagunek laguntzen duten zeregin horretan. Familiko danak, aldien gehienak, alduen gehienak eta hola ibiltzen gara. Era bat bertara emaztea eta biok, eta gero nire guriosiok jubilatua da baitxe, baina beti eskua botaz, amare bai. Eta antolaketa, sagastiko lanak gehien bandik ni biltzen naiz, sukalde, txotxiko garaian sukaldeko lanak danon arten, bodegako lanak emaztea eta biok, eta, hoxe, aldunak aldunen eskua botaz, hori da. Garai bateko baserritan hola zan, da hola segitzen dugu. Familia, dazkat lau seme alaba, bi nagusi ikasten, da beren lanak beren bizitzakein aurrea dihoztenak, tarteka etortzen dira, ez nik gaina, nik nahi gaina ez, baina, pixka laguntzen dira, baina gehien bat bakarrik egiten denek. Emaztiare lanian dago, aurreskola baten, eta beste bi ume txiki dazkau, eskolan dabiltzanak, eta atzo adibidez bat etxian zehon, ondo ez zeholako, eta berakin gelditu beharra, eta orduan zein gelditzen da, baserrin dauna, etxian dauna, eta hori lana pilatzeko zea izatea, baina Guk daukagu sagardotegia jendeari zabalik asteburuetan. Hor daukagu sagardoa txotxean, eta gure sagardoaren salmenta puntu importante bat txotxa da eta sagardotegia. Nola antolatzean aldan mugan betu. Bakize baserrian do lana asko dago. Baina, momentu honetan, aste guztian nioten ez etxian bakarrikan, begero senarrak laguntzeit astebukaretan, senarrak kanponitei lana, eta astebukaretan senarra laguntzeit, eta gero puntualki belar batzuk mosteko, edo diala bankal batzuk edo mosteko belarrak kontratatzen ditut pertsona batzuk, eta gero mahatz biltzeko eta esan detena, guain adibidez despuntatzeko puxka puntak eta mahatza jotzeko, jendia ekartzen dut, kontratatzen ditut puntualki. Ona dar ere bai, kanpoko ez dut esango ezetz, baina oitu geha hemengokin. Atzo moztuko zituen segurasko, eta batzuk gauza batzuk gainea egunez igualik eizue, segun zer dien, orgesea. Pentsatzen dut freskura hori ere bai izango dela, ona pentsa egiten dut. Hala, eosten dut behin, asmo hortan. Baina, hori da beste ohitura bat, baina ez dut eosten aste guztiko fruta. Eosten dut, 3 eguneako, eta gero juten naiz hemengo fruterita eta hola. Sagarra, naranjak, platano, segun ze behar deten, txermenak, hola, bai. Nik uste dut ona, ez da? Nik uste dut ona, klaro. Hemen bertakoa badakizu erdan, oain egun 4 gauza die,
porruk, azak, azalorak, baina oain gauza asko ekartzen ditu ere bai, pues, zeagok, invernadora honean goien, noski pentsatzen dut. Baina zeagok ez da ekartzen ditu eta ni konforme nago. Produktu bakoitza desberdina da, inguruaren, jasotzen dituen zainketa berezien eta gurasoengandik seme-alabengana pasatzen diren trikimailu txikien ondorioz. Gure baserritarrek beren produktuak zerk bereizten dituen kontatuko digute. Ni zagarmena eskondu nintzanean, dana frutak zauden. Eta nik uste dut frutak gure txakolina ematen berezitasun pixkatera fruta badakala. Azkenean erreliak problematzitzen denean, zagarran zakine eta txakolinak fruta bezala galitzen da. Nik ez dut sekula, esanet, nik leheno txakolina asko probatu dut eta baina hain afrutaua gurian bezalakoa ez dut sekula probatu. Osea, guria niretzako da afrutatua dela. Osea, hauan elagatzen du augusto gozua eta badaka hasiera bat eta bukera bat oso gozua. Orduan nik uste dut horren berezitasuna ematen diot, ez dakit. Gure produktua, manejuak, ekologiko manejatzea horrek, nik uste ematen diola bereizgarri bat, eta gero kokapenak ere bai, seguru. Frutari nun da hon, ze lur dakan, ze orientazio, eta gero maztian gestilua ere bai. Nik uste hori dela gehien bat. Momentu honetan bertako sagarrarekin sagardoa egiten dugu. Bariedadeak betidanik gure baserrian egondakoak izan dira eta mantendu nahi izan dugu, sagasti horiek mantendu nahi izan ditugu eta horiek ematen dioten berezitasunak sagardoari ere mantendu nahi izan ditugu. Gure baserritarrek beren produktuak baserrietan edota eskualde bakoitzeko azoketan eskaintzen dituzte eta garai berrietara ere egokitzen dira online salmentaren bidez. Zuzenean ezagutuko dugu nola merkaturatzen duten produkzioa. Hasi nintzen, ni neu restaurantetan daula eskaintzen, ze tabernatarako eta prezio pixkat etzian kompetitibok. Eta, toki batzutan saltzen nuen, baina gehien bat izan da restaurazio mailan hasi nintzen saltzen eta harrera polita eukizun, eta dauka. Eta hori da nire, hasi nintzen ni neu da nahiten, partiketa eta baina gero ikuste zenun hasieran bai, zuk antolatzen duzu, baina gero bakoitzai etzaio batera bukatzen, da batek deitzen zizun, da boska jaunea, da bestia lau, da bata Bilbon, da bestia Donostian, da bestia... Da ikusi nuen ez zela posible. Salmenta zuzena, gehiena, etxetik produktua gustatzen zaionak zuzenean eramaten du gero eta gehiago, eta lehen esan dizuten bisita horiek asko laguntzen dute. Eta gero inguruko denda txiki, taberna, elkarte, horietara neuk zuzenean eraman da gehiena hola irtetzen da. Distribudore txikin bat badauke, baina ez da euneko portzentaje txiki da distribuzioz saltzen dana, gehiena zuzenean. Gehien bat etxean, sagardotegian. Egia da gaur egungo krisi honekin beste hildo batzuk ere zabaltzen nahi dela, baina gehien bat sagardotegian, nekazal turismoan, txindurriturrin, baserrian. Baina, benetan baloratzen aldugu eskaintzen dizkiguten produktuen kalitatea eta tokiko produktu bakoitzak eskatzen duen lana eta dedikazioa? Orain jakingo dugu zer iritzi duten ekoizleek gure balorazioa. Iritzia danak, bertako produkte beti ona da, danok zaten den bezala, ikuste dut ahi ona eta hemengo jaskoak onak, eta dana ona, baina gero kostaitu zaigu, ez dakit nola esan, kostaitu zaigu, juti ez dakit, gero astilla ez dakagure, igual guk nahi bestero, ez dakit, iritzia dalako nautaka ona, hemengo produktuak, hori lehenko bitza, hemengoak bueno, ona, oso ona, baina gero erosteko orduan nien eskejatzen, nik esan, gorakan joa eta posik, baina oandik baltada pixkatiteko horre jendiei pausu bat,
Bakoitza bere lanakin ere badaude merkatuak, badaude aurra, baina gero kosta egite zaigu beti. Ez dakiz zatik, ez dakiz ze arrazoi zaleiken ba. Geroz eta jakin mina handiagoa dago, elikagaien jatorriari buruz, geroz eta informazio gehiago, bertakotasuna ari da geroz eta gehiago estimatzen, baita ere behar da kalitatea eta behar da prezioa. Orduan hor tensio bat dago, gauza guzti horien artean. Geroz eta interes gehiago dago, bertako produktuaren alde, baina poliki-poliki dijoa. Poliki-poliki gehitzen interes hori, gure onerako. Nik uste dut oso gure produktuzaleak gerala orokorrean danok. Eta tendentzia hori nik pentsatzen dut areagotzen ari dela ere. Ez dakit, oantxe bertan nik uste dut gehiago fijatzen naizela gizartean orokorrean baino gazteek ze iritzi daukaten gure produktuan. Pixka bat gustatzen zait gazten pentsamoldea ezagutzea eta sagardoa beraientzako erakargarria dela ematen du eta pixka bat gizartea orokorrean baino gehiago gazten ze iritzi daukaten fijatzen nago momentu honetan. Eta oso positiboa ikusten dut. Ekonomikoki iritsi daitezke erostera, alkohol gutxi dauka, zerbezaren pare, bertakoa da, eta lagun artean edo familian edo bakarka edateko baloratzen dute. Dena azkar eta ahaleginik egin gabe lortu behar duen gizarte batean bizi gara. Horrek oso urrutik datozen eta modu industrialean tratatutako produktuak aukeratzera eramaten gaitu. Gure ekoizleek egunez eguneko zeregina ezagutzen dute eta beren produktuen aurrean dugu jarrera begien aurrean jartzen digute. Gizarteriak hola esatiare, ez dakit, ez zaite oso errez aiten, baina jende askok eta jasotzen dugun telebistatik eta zera, nik uste bertakoa jartzen da pixkat kalitatezkoa balitz bezala, baina ez da tana hola. Bertakoa, lehen esan dugu bezala, bertakoa, baina bertan egiten dira eredu guztiak. Batzu dira handi eta makrok eta beste batzu mikrok eta bateratzeko, beti kompetentzi batak bestian eragina dira. Eta, ez dakit, bertakua, batzuk onak eta bestia txarrak, ganerakua. Erakundeen eta gure baserritarren aldetik, gu kontzientziatzeko hainbat urteren ondoren, gutako asko tokiko eta urte sasoiko produktuak baloratzen hasi gara. Egia alda hori. Orain, gure ekoizleen iritzia ezagutuko dugu. Bai, gure kasuan bai sagarra eta bai kiwiaren kasuen poliki-poliki konsumoa goraka dihoa. Gure arazoa da ez degula nahikoa ekoizten, eskatzen diguten haina osatzeko. Nik uste dut baietz, gurearen kasuan bai, eta nik uste dut orokorrean ere bai. Baina ez nuke bantxe bertan jakingo ze produkto izan dian gorantz jundianak esaten, baina sagardoaren kasuan esango nuke baietz. Bai, pixkana igea gauza berri gehiten, landa eremu nahiko aparte xamarrean gare, ez da erresa gure etxea jutea, orduan gauza desberdinek eta atentzioa deitzen dutenak egiten saiatzen geha, eta nola marka egiten nahi geha, 11 urte sortu ginela, marka bezala, baino goierrin sagardoa, ondo lanain berdezu jendek rekonozitzeko zure lana. Sagardoaren jatorria beterrin da, naizta garai baten danen sagardoa zan, Euskal Herri oson bertako edai nazionala sagardoa zan,
Baina guain bilakatu da, mantendu da, Astigarraga Hernanin, eta jende askok ez du sinisten Goierrin sagardoiten dakigunik ere. Orduan, kalidade horrekin, marka eginez, poliki-poliki, jendean rekonozimentua egia lortzen, baina esate izutena, ondo lan egin da, eta jende erakutsita nola egian lanen. Baserriko produktua industrialarekin konparatzen dugunean, ohartzen gara oso gauza desberdinak direla. Jakin dezagun zergatik uste duten gure ekoizleek beren produktuak aukeratzen ditugula. Egunen baten eukidulako probatzeko beldur falta hori, ero gogu hori, eta gero hortik aurrera gustatu zaiolako. Ikusi duna, merezi dulako. Gustatzen zaiolako. Horrez dago. Beste, gustatzen bazaio, eta atzen zer daun ikusten dunen, esplikatzen diozunen, sagardon ezaugarrik nola dien, zer dien, kalidaden parametrok zeintzuk dien. Azkenen, produktu bategatzen zer dauken da zein dien bera baloratzeko karakteristikak esplikatu behar diozu jendei, eta orduan jendeak ikasi ikendo nola baloratu produktu hori. Gauza asko da horratzen. Gero sagardoa aldatzen dijo, jatorri ditura sortu zen dela 3 urte, aldaketa handi bat ematen nahi da, produktuak gero eta gehiago kontrolatzen da, ikasten nahi asko, orduan hori danak jendeai esplikatzeek, eta jendeak kultura hori hartzen nahi da poliki-poliki, ardoarekin pasatzen bezala, sagardoakin ere gero eta kultura gehiago dauta, horrek beak laguntzen dizu gero, salmenta egiten. Nik uste dut, gero, ezagunak ere bagea, ezagunak behintzat gero ezaguna, eta gero nik uste dut produktua ona ere bai. Nik ez da ondo esatia, nik izatia produktu onanak atez, baina bueno, nik uste dut produktua lehenengotikan importantia dela, produktua pixkat ona, garbila, txukuna. Bere, ez dakit zola esplikatu, izan ezkio, jendiek hori ikusiteu eta azkenean, ez dakit, balorazio ere emango jo edo ez dakit, zezan ere. Nik esan uste horretxena dela, eta gero ezaguna izati ere basko da. Porque ezaguna azkenean oso haueko ere ostras batekin, zagarminako una eta zea eta bestia eta aura eta probatu iteu. Eta probatu eta berrez etortzen bada, esan dut, gustatu inzaio. Kalidadea eta egitea guretzako produktu bat gero kanpokoek nahi dutena. Tokiko eta urtesasoiko produktuek kalitate handiagoa eskaintzeaz gain, gure aztarna ekologikoa murrizten dute eta gure kultura, ingurunea eta ekonomia mantentzen laguntzen dute. Baina gizarteak ezagutzen ditu onura hoiek? Zer iritzi dute horri buruz gure ekoizleek? Geroz eta gehiago, baina hala ere ez asko. Nik uste gizartea geroz eta urrunago dago, nekazaritzatik, eta hor informazioa nik uste galtzen dela. Gizartea esaten desunean lehen gazte begira jarri nahi zuen jarriko nitzake administrazio politikariei begira, ez? Bai, noski dakitela. Eta ez dakienak ez dulako begiratu, baina bai. Edo behintzat ez zaiolako komunikatu, edo ez dalako publikatu, ez dakit nola esan. Baina nik uste orokorrean badakiela. Igual sakontasunean ez zenbateaino dakan eragina, baina bai. Politikoek ere badakite, hortxe daukate erronka, zerbait egin nahi badute. Gure baserritarren etorkizuna gure esku dago. Eskaintzen dizkiguten produktuak baloratu behar ditugu eta denok irabazten dugula jabetu. Ondoren, haien produktuen etorkizuna nola ikusten duten jakingo dugu. Gero eta hobeto esango nuke. Baina hori bai, zainduz ze egiten egin da, ze kontzientzia hori are eta handiagotzen erakutsiz nola egin lanen, da ze egin ekoizten, nola ekoizten dien gure produktok.
eta kultura hori barneratzen lagundu behar zaio gaurrengo gizarteari, kalea eta baserriak gero eta aparteago izan ez daitezen. Nik adibidez sagardoan ikusi dut produktuaren hobekuntza izugarria. Orain dela 5 urtetik ona, kalitatea izugarriago da. Eta behi hori oso positiboa iruditzen zait. Etorkizuna, guk jarraitengo dugu. Etorkizuna, nik uste danen lana bihar dela hor. Bai, gure gaindarenenak, erabakitzeko zea dakatenena, ez eskubidea dano dakau. Baina aukera berdinak eman biako lizkibide dan hori, haundi eta txikiri. Eta nik uste primatzen dela, haundina, lanpostu gehiago sortzen dialako, ez da gizera, baina txikin lana igual ez da hain onuragarria igual politikoki. Baina garbi dauna da, etorkizunean hori dela eredua, eta sostenibilidade aldetik, bai planetari begira, bai danari begira, ikusten ari garen bezala, gure eredua bialitzake bultzatu. Nik etorkizuna ikusten dut txuria eta beltza. Beltza esaten detenean da batez ere ez dudalako ikusten errelebo asko. Beste aldetik, txuria esan detenean esaten dut bertako produktuari ikusten diotelako geroz eta harrera hobea, gizartearen partetik, baita ere gauden egoera honetan, sostengarritasunak garrantzia handia dauka eta gehiago izango du. Bertan ekoizteak onura dauka ekologiaren aldetik, klima aldaketa, eta, nik bai esan dezaket, gure produktuetan kalitatea lortzen dugu, gure klima eta gure lurra berezia dalako. Ondo ikustet etorkizuna. Guain, gogorra izango dela eta zaila eta lan asko inbertan da, hori bai, hori ez da, dano dakigu baserrian zer daun, baina, eta gero, geste gauza bat, gustoa inbertala lan hori. Osea, ez da, hau gustatu inbezaizu. Hau ez da, hazin behar naiz hortxe, hau gustatu inbezaizu, eta gero ja, gustatuta jaio zerriten da. Euskal Sagardoak gero eta demanda gehiago dauka, hortan bai, izendapenak hortan laguntzen du, eta prezio diferentzial bat ere eskaintzen du. Eta txakolin munduan, nahiko profesionalak dira, eta uste dute ondo antolatuta daudela, eta irtengo direla aurrera. Erantzukizun handia dugu gure baserritarrei aurrera egiten laguntzeko. Beren produktuak kontsumituz gure aztarna ekologikoa murrizten dugu, kalitatea irabazten dugu eta gure kultura eta ekonomiari laguntzen diogu. Eta hain gertu ditugu